Kaixo, Jon! Kaixo, Jeni. Zer Hemen txe, gustora. Nire bai, nire gela gaude, bazkaldu dugu eta hori elkarrizketa egitea. Bai. Zer ondo, Jon, Zafaiakoa zara jaiotzez Logroño bizitzea, filosofian mugitu zara ikasketetan, baina hori aurrerako komentatuko dugu ze bestalde ere bai ibili zara txalaparta argitaletxean editoren enten, Bai, 12 urtez. Bueno, nire lehenago filosofia ikasi nuen eta gero editore ibili nintzen 12 urtez. Tafaian, ni Tafaiarra naiz, pues Tafaiako argitaletxean, Tafaian egon nintzen lanean 12 urtez. Liburuak editatzen, liburuak zuzentzen, liburuak saltzen. Baina, bueno, beti filosofia izan dut hor. Atzean, buruan, bueltaka. Hemen ikasi nuen ere Donostin eta orain pues, berriro bueltatu naiz, etxera. zergatik filosofia. Zergatik filosofia, galdera zaila. Ba, ez dakit, ni egia esan filosofia deskubritu nuen batxiergoan, ordura arte, 16 urte bete arte, ez dakizu zer den filosofia. Baina, bueno, niri beti gustatu zait idaztea eta pentsatzea, eta deskubritu nuenean esan nuen, jo, pues idatzi eta pentsatu batera, filosofia ikasi behar dudana, eta karrera egiten hasi orduka konturatu gintzen hau zela nire bokazioa, eta argi ikusi nuen, hori nolabait pentsatzearen eta kritiko izatearen eta guzti hori gainera paperean o hauz asaltzearen ogibidea, pues ikusi nuen hori zela nire bidea, eta bueno, 12 urtez egon naiz editore lanean filosofia pixka bat alboratuta, noizean behin zer egiten nuen, baina pixka bat alboratuta, baina beti izan dut hor grina. Eta Tafaiatik Donostiara aldaketa bat zuretzako, Bueno, egia esan, ikastolakumea garenez, Tafaian ez dago beste, orain bai, gure garaian ez zegoen beste modurik, eta ikastola kooperatiba bat zen, gurasoen kooperatiba, eta euskaraz egiteko, ikastolatik pasa behar zinen, eta ikastola DBH arte posible zenuen Tafaian egitea, baina behin 16 urte beteta, batxillergoa Iruñan egin behar genuen, osea, ja 16 urterekin etxetik ateratzen ginen alabegarrez. Eta filosofia egiteko, euskaraz egiteko, Donosti da aukera bakarra, da bestela Iruñan gaztela zein dezakezu, baina opus deietik pasatu behar zara. Orduan, nire bidea nolabait, etxetik kanpo 16 urtetik aurrera izan zenez, ez nintzen ez hitzaen arraroa egin. esan daiteke filosofia ikasteare izan zen nolabait euskerara itzultzeko arrazoian. Ni euskaraz, hasieratik egin dute euskaraz, ikastola, nire ikasketa guztiak master bat kenduta, hori katalanez egin nuen Bartzelonan, baina beste ikasketa guztiak euskaraz izan dira, eta gainera nire autua beti izan da ahalik eta gehien euskaraz egitearena. Orain ez dakit nola gongo den unibertsitatean, nire garaian behintzat, egunetik egunean imposiblea zen filosofia karrera euskaraz egitea. Orain ere, ez da asko aldatu. Igual okerrera. Baina nire autua beti izan da euskaraz egitea ahalik eta gehien, eta nire doktoretza ere filosofian ari naiz egiten, eta doktoretza euskaraz egiten ari naiz. Nolako gogoetzen dituzu karrerako lehenengo urtea egin? Nuen bueltatu nintzenean, 12, ez dakit, zenbat urte pasatu dira, karrera bukatu nuetik, 13 edo 15.
Eta ikusi nuen dana iguala, zegoela, dana, oza, inkluso paretak ez dituzte margotu eta daukate kolore berdina, pizkat zikinagoak, baina dago iguala, eta oroitzapen oso onak etorri zitzaizkidan burura. Egia esan, pues, imaginatzen dut, karrera guztietan bezala, klase batzuk hobe dira, beste batzuk ez dira inonak, aspergarriagoak edo... Baina irakasle batzuk, pues, oso presente dauzkat, Jose Azurmendi adibidez, eta pues, kariñoa ere badiot toki honi, eta egon nintzen jende askorekin oraindik kontaktua eta laguna gara. Ordutik ona, eta gogoratzen ditut batez ere klasetik kanpoko tertuliak. Hori bai daukadala oso presente. Gelakideekin komentatzen dituzuna, partekatzen dituzuna, aizko ikasten da horrekin. Gu, desde luego, ikasi genuen askoz gehiago segun eta zeinekin kanpoan barruan baino. Baina, bueno, guk klaseak bat genituen eta gero hortik eztabaidak amain ezinak zirenez, hemen egoten ginen arratsale guztia hemen kanpoan, jardinean diskutitzen. Bueno, baina tamalez denbora aurrera doa eta karrera amaierako lana ere iritsiko zen, Bueno, nire garaian ez genuen karrera amaierako lana, orduan gu libratu ginen. Egia esan, bueno, ez genuen izan, baina nik nolabait konpentsatu nuen edo lan pare bat edo oso onak egin omen nituen, eta Jose Azurmendiren bidez, berak esan zidan, bueno, hau publikatu beharko da, lan hauek publikatu beharko dira, eta bueno, garai horretatik lehen esan dizut lagunak dauzkadala, eta horietako bat Andoni Lariaga da, eta berarekin batera modernitatearen auziaz liburua publikatu genuen, Jose Azurmendiri esker eta hemen egindako lanei esker. Osea, nolabait nire gradu amaierako lana hori izan zen. baina bera maistera etorriko zen, Gero Londresera joan nintzen, norbait ahaztu nuela filosofia, jatetxeetan ibili nintzen lanean. Osea, hor beste filosofia batzuk ikasi nituen. Nola eta Londresera. Pues, inglesa ikastera eta bizitza zer ikastera ere bai. Osea, Esplotatu izatera. ingelesa, katalana, zenbait hizkuntza menperatzen dituzu. Menperatu bi, gaztelera eta euskara. Inglesa, bueno, moldatzen naiz eta katalana ulertzen dut, baina ez dut hitz egiten, baina moldatzen naiz, ulertzeko eta moldatzen naiz. Ni bai ulertzen du katalana, batez ere testimo esaten dutena. Hori polita da. Baina maistera gero egin zenuen Barcelona edo hemen Barcelona. Zer inguruko maistera egin zenuen? Ez goratzen zen filosofia garaikidea zen, ematen genuen pixka bat denetarik etika eta filosofia garaikidea, modernoa, ere bai bioetika, eta, bueno, gaur egun uste ez dela existitzen, masterra, bueno. Eta oroitzapen hona daukazu. Bai eta ez, masterrarena, desde luego ez. Irakasleren bat ona zen, baina gehienak nahiko baldarrak esan nuke. Ulertuko ez dutenez esan dezaket. Bertakoei buruz ezin dut esan, igual ikusten dute, baina hangoei buruz bai, esan dezaket. Baten bat, Victoria Camps dago, izan genuen irakasle masterrean, eta nahiko decepzionantea izan zen, bai? Beti daukazu itxura edo irudia, gainera ze irudi egin duten zenbait irakasleri buruz, ze irudi puztu duten, eta gero klaseak eta ematen dituzunean konturatzen zara, irudi, idolo bat direla, puztutako irudi bat, benetan atzean dagoena ez dela deus. Bueno, baina
ikusten dudanez, ez zara Barcelona gelditu, hemen zaude, Bai. nola... Bueno, gero argitaletxera joan nintzen ja, Tafallara, zuzenean, Bartzelonatik Tafallara buelta, etxera buelta, eta ordutik, 12 urtez pasatu dira, orain duela 6 hilabete edo bueltatu niz Donostira. Ni enteratu nahi egitoela da argitaletxean batzutan nekagarria izan daitekela, ez? Ba, nekagarria da oso. Beti esaten dut da nolabait soldaduzka egitea bezala, baina soldaduzka urte bat da, eta nik 12 pasa ditut, osea gerra nahiko gogorra izan da. Baina, bueno, gustora asko ikasi dut egia esan, eta jende pila bat ezagutu dut, eta jende ona ezagutu dut. Baina nolabaiteko, bai, desgastea bada, eta... Hori esan behar nizu, bi urtez horregoteko zerbait emango zizun ere argitaletxeko lanapez. Ba, bai, bueno, noski. Argitaletxeak ematen dizu gauza bat, ona eta txarraldi berean dela nolabait ahalmena daukazula jendearengan inziditzeko, jendeari zerbait eskaintzeko, zerbait emateko, kasuetan liburuak ziren, eta norberak izatea ahalmena segun eta ze ideiak jartzeko kandeleroan, edo jendeak eztabaidatu ditzaz, azkenean liburuak egitea hori da, ez, ideiak gizarteratzea, eta jendeak, batez ere txalaparta bezalako argitaletxeak beste argitaletxe batzuek ez daukate zera hori, eta ez daukate inongo zera behar politikorik edo politikoki intziditzeko beharrik, baina txalaparta bezalako argitaletxe batek bai daukala joera hori, eta hori polita da, ez? Baina aldi berean nekagarria, eztabaida askotan sartzen zara, murgiltzen zara, eta azkenean liburuak nolabait zure seme-alabak bezalakoa dira, eta defendatu behar dituzu, eta batzuetan ere, ez zara zergatik eunetik eunean liburu guztiekin ados egon, nik ez ditut idazten, nik editatzen ditut, eta hori ere txalapartak daukan parte positiboetako bat da, azkenean nahiko independentea dela zentzu guztietan, eta zentzu politiko editorialean ere independentea da, eta gauza asko, igual mainstream ez izatearen aukera dago, edo segun eta ze eztabaidatan sartzeko politikokin korrektua diren eztabaidatan sartzeko ahalmena dago, nahiz eta gero hori, esan dudan moduan, egurra jaso edo orduan eskudua jarri behar duzu defendatzeko, baina hori alde positiboa da. Nik uezko galdera da, eta hau noberadea da, egiten genuen, baina uezkoaren garantzia emango diogu, eta da, zergatik erabaki zenuen doktoregoa egitea. Zergatik erabaki nuen, lehen esan dut, hemendik filosofia bukatu nuenetik oso oroitzapen hona dauzkat, eta beti jakin izan dut hori zela nire mundua nolabait, ez? Eta sentitzen nuen nolabait abandonatu nuela filosofia bere garaian, eta bueltatu behar nuela nire zera horretara, ez? Lehenengo mundu horretara. Eta egia esan, ez dago aukera askorik. Hori nik beti esaten dut, 37 urteko jendearentzat, 30 urteko jendearentzat doktoretza egiteko aukera ez dago. Eta nire Josazurren ikaterari eskir, izan dut aukera filosofian doktoratzeko, eta gainera aztertzeko, ikertzeko euskal filosofiaren historia. Horretarako ere ez dago diru askorik, Eusko Jaurlaritzak UPV ez daukate horretarako bideratuta dirua, eta niretzat izan ziren bi zerak uztartzekoa,
nik karrera duela 10 urte bukatuta ez dute doktorerik nahi. Ez dute doktore zaharrik nahi dituzte seguramente UPV-en, UPV eta beste unibertsitate guztietan. Bekarioak eta jende gaztea, eta nik orain badakit bere garaian egin izan banu, seguramente tesi kaskarrago bat egin nukela. Orain badakidako zer aztertu nahi, zer ikertu nahi dudan, eta nola ikertu nahi dudan. Bueno, gaztea, eskatzen dagamapiko hemen, eta gizten bat, asteak eta ni beti esan dizut, gazte aupegia duzula. Nik flipatu dit nola euskal kultura, euskal pentsamendua eta horretan mugitu zaben, zer izan zen horretara bultzatu zintuen. Pues hori izan zen, beste master bat, nik 2 master egin duen, aurreko duela 2 urte, egin nuen irakasle izateko masterra, 2. hezkuntzako irakasle izateko masterra. Okerren da? Ez, ni oso gustora egin nuen. Udako Euskal Unibertsitateak antolatzen du eta online da, eta nik etxetik egin nuen, gainera lanean nengoen bitartean. Eta nik asko ikasi nuen, badakit mundu guztiak esaten duela masterrak ez duela zertarako balio, eta baina nik egia esan behar dut, master horrek behintzat niri balio izan zidara. Eta gero master amaierako lanean murgildu nintzen Euskal Pentsamenduan, edo Euskal Herriko Pentsamenduan, eta nola Euskal Pentsamendua erabili daiteke batxilergoko filosofiaren ideiak irakasteko, ez? Eta, nik hartu nituen hainbat pentsalari, erdi arokoak eta aro modernokoak, Euskal Herrikoak, eta pentsalariek aztertuta, ikusi genuen, balio dute Platon, Aristoteles, Santo Tomas eta badakizkigun beste filosofo guztien ideiak azaltzeko. Orduan, zergatik ez ditugu bertako ideiak edo, bertako pentsalariak erabiltzen, kanpokoak beharrean, eta hortik tiraka, ikusi nuen bazegoela gehiago ikertzeko beharra eta aukera, eta hori izan zen doktoretza horretan egiteko zera. Nola dijoa prozesua, horretan arrezara, eta beti maukatu izan dela oso prozesu gogabe batzua. Ne hori beste batzuek esango dute bukatzen dutenean, hori ja ikusten duzu perspektibarekin, ni momentuz oso gustora nago, lehenengo 6 hilabete gutxiago. 6 hilabete aramatza, eta ni momentuz lasai nago, eta ikertzen, irakurtzen pila bat, oraindik ez naiz serio jarri idaztera, eta... Baina, hori mendik laburtera esango dizut, gora beratxua izan zen, edo... Ekatuko gagatzen ontatuko didazu. Ze musika entzuten duzu? Ze musika entzuten dut? Oso gutxi entzuten dut egia esan. Ze entzuten dut? Osea, logoren prezezaga, Donostia zatoaz bihurtu kotxeak, eta duzu musika egiten. Egia esan oso gutxi jartzen dut. Bueltarako ez, bueltan igual ideiak dauzkat buruan eta ezin dut pentsatu musika entzuten badut. Etortzeko, igual asko gustatzen zait Silvio Rodríguez eta kantautoreak asko gustatzen dizkit. Eta gaur Mikel Laboan etorren naiz entzuten, egia esan aspaldi nuen jartzen, baina gaur Mikel Laboa entzun dut. Baina denetarik entzuten dut egia esan, gaur dena, incluso pop edo indie ere bai entzuten dut, ez daukat. Den naiz elitista eta esan ez nik musika klasikoa entzuten dut, ez. Musika klasikoa izan behin igual bai. Zentzuria zure zaletasunak pentsatzeaz aparte. Zer gustatzen zaizu egitea? Zaletasuna da nire lanare bai, irakurtzea asko gustatzen zait. Serieak ikustea.
seriak peliak baino gehiago, pelikula baino gehiago. Ni pelia gehiago. Eta gizte gehiago. Eta gero, mendia gustatzen zait. Mendira ateratzea, eta ez daukat horrela afizioa handirik egia esan. Bueno, garagardoak hartzea, hori ere bai, hori afizio... Bai, eta gaina hori mantendu gara entrenatuta, hori da gimnasioa baino... Hori da sozializazioa bentzako osasunera. Sozializazioaren txako, bai, gorputzaren osasunerako ja, bueno, bai. Eta ez dakit uste dut ez zagela saubina, baina hemenik urte batzutara begira ze gustatuko dutzuke egitea ogainik egin ez duzuna edo dut kokatzen duzu zure burua. Galdera zaila. Non kokatzen da nire burua, bueno, 4 urte, begia esan ez daukat perspektiba luzeragokoa, nik 4 urtetan daukat burua eta asko galdetzea bat, eta gero zer, ez dakit. Irakasle izan, edo bestela parora, edo ez daukat problemarik. Orain duela urte pare bat paroan egon naiz eta oso gustora egon naiz ere, behar da, geratzea behar da batzuetan. Ono dago jubilazio gazte bat eukitzea noizean. Bueno, nik esan dut, ez dakitzen bat urte lapurtu diguten jubilaziotik eta urteak pasatuta, gero eta urte gehiago lapurtzen diguten, nik urte terdi bat lapurtu diet. Begaizko gatu behar da. Gainera horrein da momentua disfrutatzeko, ez 70 urterekin. Hori da, ege bestela, zer egingo dugu, ez? Bani, haugi daukat oso guztua egon naizela zuekin hemen, Bazkal oste honetan, eta mila esker, etortzea bat. Mila esker zuen, Jeni. Mendik 4 urtera ingo dugu beste bat. Bidaliko diego, aguai, gure ikusleen. Agur!